Kaixo, hurrengo bideoan agertuko dira orain arte ikusitako aparatuak eta gai honetan ikusiko ditugunak. Horrela, birpasatzeko balioko zaigu eta gai berriarekin kontaktua hartzeko. Nutriziorako aparatuak. Pertsonok, lau prozesuren bidez betetzen dugu nutrizio funtzioa. Horretarako, marrazki honetan ikus daitezkeen aparatu eta organo espezializatuez baliatzen da gure organismoa. Nutrizioari dagokion prozesuetako bat, agian agerikoena, sustantzia elikagarriak lortzea da. Hoiek lortzeko, ura edan eta era askotako elikagaiak jan behar izaten ditugu. Gure digestio aparatuak eraldatu egiten ditu elikagaiak digestioaren bidez. Horrela, sustantzia elikagarriak lortu eta odolera eramaten ditu. Nutrizioaren beste prozesuetako bat oxigenoa lortzea da. Horretaz, arnas aparatua arduratzen da. Izan ere, kanpotik airea hartu, aire horrek duen oxigenoa bereganatu eta odolera eramaten du. Elikagaiak eta oxigenoa odolera iristen direnean, gure zirkulazio aparatua gorputzeko zelula guztietara garraiatzen ditu. Zelulak aietaz baliatzen dira, energia lortzeko eta gure egiturak osatzeko. Zelula jarduera horri esker gaude bizirik, baina kanporatu beharreko hondakin sustantziak ere sortzen ditu. Zirkulazio aparatuak zelula hondakin horiek bildu eta haiek kanporatzeko gai diren gorputz ataletara eramaten ditu. Hondakinen iraizketa edo kanporaketa, nutrizioaren azken prozesua alegia, honakoetan gertatzen da, besteak beste. Arnas aparatuan, karbono dioxida kanporatzen du, iraitz aparatuan, gernuaren bidez kanporatzen ditu hondakinak, eta izerdi guruinetan, izerdiaren bidez kanporatzen dituzte. Suposatzen dugu, konturatu zaretela gai honetan zirkulazio eta iraitz aparatuez arituko garela. Baietz gauza berri eta interesgarri asko ikasi,